Inguratzen gaituenak korrika eta presaka ibiltzera bultzatzen gaitu, gehiegi pentsatu gabe. Norbere buruari bakarrik begiratzen dion kulturan murgildua, definitzen gaituena gure ondasunak izanik. Beti kronometroari begira, guretzat hain baliotsua den denborak dituen segundu guztiak kontrolatu nahian. Familia perfektuak, pertsona zoriontsuak eta arrakastatsuen irudiak ikustero itu gara. Eta sare sozialen edapenarekin bertan parte hartzeko aukera iritsi zaigu. Hori dela eta ikasi dugu zoriontsu izatea, etengabeko emozioak, esperientziak eta momentu zoragarriak bizitzea dela. Gauzak edukitzea eta mundu guztiari erakustea. Txikitatik hain baldintzatuak gaude eta ez gara konturatzen gu ere arazoaren parte garela. Bide honetan ez dituzu erantzunak topatuko. Pertsona bakoitzak bere bidea duelako, eta norberak baloratu behar duelako zenbatekoa den bere parte hartzea guztiontan. Behar bada, etenaldi batekin eta ispiluari begiratzeko unea da. Izan ere, zenbat balio du gure zoriontasunak? Bidaia alderantziz egitea proposatzen dizugu. Lehenik, arazoa ulertu, ondoren nola geldiarazia osonartu. Gure aulestiak ezagutu eta huetaz beste batzuek nola baliatzen diren aztertu. Hain perfektua omen den bizitza hori baliteke hain zoragarria ez izatea. Itxi begiak une batez. Irudikatu zure etxea eta gelak. Bisualizatu dituzun gauza guztiak. Eta pentsatu, horietatik zerk egiten zaituen benetan zoriontsu. Eta zerk ez. Horietatik zer desagertarazi dezakezu bere falta nabaritu gabe. Dexente dira, ez da? Hau xe da gure bizimodua. Miren eta Jon dira hauek, eta ondo bizi nahi dute, guztiak bezala. Baina zer da behar dutena? Ikus dezagun. Bikote dira eta familia osatu nahi dute. Etxe polit bat erostea pentsatu dute. Eta handia. Kotxe berri bat. Zabalagoa. Edo bi. Primeran. Egon gelan, telebista eta sofa ezinbestekoak dira. Eta lanpara noski. Ikain. Armairuak eta altzariak. Eta hauek betetzeko, ba, bideoak, liburuak, bideojokoak. Argazkiak? Zior, argazkiak ere bai. Landareren bat. Eta alfombra politura. Eta ondoren nola ez, ba, sukaldea, korridoreak, bulegoa, harrera gela, aurren logela, logela nagusia, eta beste zenbait osagarri. Bai hori da. Bueno, itxaron. Ez. Txian diago bat? Behin batean, bidaiari batek esan zuen tribu batzuk astean 8 ordu besterik ez dutela behar bizitzeko behar dutena eskuratzeko. Gure kasuan aldiz, bikote batek egunean 8-10 ordu lan egitea behar dugu. Eta hala ere, ez gara hase bizi. Honek gogo eta eragin beharko liguke. Badira egunero egiten ditugun gauza batzuk itxuraz garrantzi gabekoak direnak. Mugikor berria erosten dugunean, naiz eta zaharra oraindik ibili arren, modari jarraitzeagatik arropak erostea. Bitan erabiltzeko tresnak erosten ditugunean, edo oso paketatutako janaria erostea. Baina, denok gauza bera egiten dugunean, hain utxala dirudien zerbait, izugarrizko efektu ondatzailea dauka. Planeta ari zara kontsumitzen eta ez zara konturatzen. Etiketan, ezpatxu jartzen produktu horrek duen CO2 karga. Edo egin duenari ordaintzen dioten diru eskaxa. Eta jakingo bazenu, ziurragon, haserretu egingo zinateke. Izerdiaren fabrikak deiturikoak dira adibide txiki bat. Haietan, 14 urtetik beheragoko milioika aurrek fabrikatzen dituzte gure arropak, jostailuak eta ordenagailuak.
Begira ezazu orain, baliteke soinean daramazun arropa aur batek sortua izatea. Gogorra da honela ikustea. Zenbati lagunduko zenieke txip aldaketa txiki bat egingo bazenu. Arazoa ezagutu eta konpontzeko esfortzu txiki bat egingo bazenu. Uste duzuna baino gehiago dago zure esku. Hau zure burmuina da. Eta aipatutako arazo batzuk hemen hasten dira, zure funtzionatzeko moduan. Baltzenekien zure erosketen 180 asko pentsatu gabe egiten duzula? Honek, nuclear accumbens du izena. Eta salmentan adituak direnek erosketa botoia deitzen diote. Zuregan zoriontasun sentsazioa sortzen duena da. Zerbait erostean, automatikoki poza sentitzen dugu. Zoriontsua zara. Baina zoriontasun sentsazio hori nahiko laburra izaten da. Berehala gauza gehiago erosteko nahia bueltatzen da zoriontasun sentsazioa berriz eduki ahal izateko. Droga baten modura. Izan ezazu hau beti gogoan. Erosteak sortzen duen zoriona gure burmuinean dago, ez erakusleioan. Ah, saltoki gunea, merkataritza zentroa, paradisua lurrean. Nire desio guztiak nire begien aurrean. Milak aukera, 100 produktu. Baina benetazkoa alda ugaritasun hau. Hau, A-tracking deituriko sistema da. Ikusten eta egiten dugun guztia registratzen duten betaurrekoak. Ikusten duguna zenbateko arretaz begiratzen dugun jakiteko erabiltzen da. Ikusten duzu beltzune handi hori? Barneratzen ez duzun guztia da. Gezurra dirudi ikusten duzun gauza guztietatik hain gutxi barneratzeko gai izatea. Eta hau ere online dendetan aplikatu daiteke. Barneratzen duzun gutxien gorren artean aukeratzen baduzu, eta zure erosketak ia pentsatu gabe egiten badituzu, benetan uste duzu zeu zarela erosketetan 100% erabaki duena? Honek unax izena du, eta naiz eta kontzienteaz izan, bere lehendabiziko gabonak dira. Oraindik ez dakit zer diren, eta ez ditu ulertzen. Unaxen familia nahiko normala da. Hauek ditu gurasoak, izeba bat alde bakoitzetik, eta bere aitona monak bi aldeetatik. Argi dago jai berezi hauetan opari pila jasoko dituela. Egun bakar batean 15 opari pilatuko ditu. Ironikoa bada ere, hainbeste jostailuekin zoriontsu izan beharrean gogaiturik eta nekaturik dago, eta zoriontsu izan beharrean marmarka eta aspertuta bukatuko du. Bestela, galdetu dozin gurasori. Ez da horrela. Baina horrela ulertzen dugu mundua. Gero eta gehiago, gero eta zoriontsuago. Urte bakar batekin behar dituen baino gauza asko zere gehiago ditu. Ez gara konturatzen, baina jada bere garapena baldintzatzen ari gara. Hau, hasiera besterik ez delako. Noizbait galdetu al duzu zeure buruari modak non diktatu zen? Zergatik agertzen dira? Kanpai galtzak 60-70 hamarkadetan modan egon ziren, eta 80-ekoan itzuli. Baina tarteko garaietan, inork ez zaltzituen gustoko. Zergatik hasi ote ziren futbol jokalariak entzungailu handiak eramaten? Zergatik ditugu inoiz probatuko ez ditugun hainbesteko joku estin bezalako plataformetan? Eta asteburu batean korrika edo bizikletan aritzeko benetan ekipamendu ia profesionala behar aldugu? Gogo eta egin honen inguruan. Noizbait hauek beraien burua horrela ikusiko dute. Modak eta joerak jarraitu beharrean eta pentsatu gabe proposatzen dizuten guztia kontsumitu horretik gelditu eta osnartu. Zergatik jarraitu? Zein da bere xedea? Zenturik baldute? Denboran, hain galkorrak diren gauzak ez lukete gure egunerokoan horrenbesteko eraginik izan behar. Bizipen pertsonal bat kontatuko dizuet. Nire kasuan, gauza guztien pertzeptzio aldatu zuen zerbait. 20 nituenean, nire lagun batekin 3 bidei bat egin nuen Europan zehar. Eta ahalik eta gutxien xahutzea erabaki genuen. Planteamendua sinplea zen. Herri batera joan eta bertan oinez ibili aspertu arte. Tren bat hartu eta hurrengora abiatu. Improvisatuz. Kalean egiten genuen lo edo zenekutan.
Ez dakit zehazki noiz eta non izan zen, baina bapatean, bizitza osoan horrela bidaiatzen ibili izanaren sentsazioa izan nuen. Bizitzeko zeinen gutxi behar den konturatu nintzen. Eguneroko zaratatik urrun, benetan garrantzia zuten gauzak baloratzen hasi nintzen. Oiasko batek izan dezaken zapore gozoa, hilabete bat probatu gabe egon eta gero. Edo zeinen freskagarria izan daiteken ura, benetan behar duzunean. Iluntzerakoan, bere potoan ala moduz sukaldaturiko makarroi batzuk jatea. Euritan orduak ibiltzen eman dituzunean, eta euria galditzen denean. Edo zeinen jatorrak izan daitezken pertsonak laguntza eskaintzen dizutenean. Hitzez bakarrik azaldu ezin diren emozioak dira. Baina garrantzitsuena da, oroitzapen guzti horiek nirekin egongo direla betirako. Erosi ahalko nukeen edo zer gauza, baino barnerago. Bestera batean bizi berko ginateke, gaurtik, kontuaz da aldatu ala ez, noiz aldatu baizik. Guk ez badugu egiten, momenturen batean plantak behartuko gaitu aldatzera, demora kontua da soilik. Birtziklapena, trukeak, slow food, minimalismoa, janari ekologikoak, baliabideen erabilpen egokia, kilometro gutxa. Aspalditik hainbat gizarte mugimendu agertuz doaz. Gaur egungo kontsumitzeko ituren aurka borrokatu nahi dutenak. Dinamika hau mantentzearen arriskuak planteatzen dituzte, eta bakoitza bere bidetik, hauei kontra egiteko irtenbide jasangarrien bila dabiltza. Gizakien aktibitateak mantxotzea aldarrikatzen dute. Garaiko eta urbileko janarira itzultzea, korporazio erraldoien mende ez egotea. Apala izatea, eta gauza txiki ez disfrutatzen ikastea. Konturatu nolako estresa sortzen duen guztiz artifiziala den estatus bat mantentzeak. Lasai bizitzen dago gakoa. Mundua pixka bat urrutitik begiratzea, eta zure denbora eta aleginak benetan garrantzia duten gauzetan ematea. Zaratatik urrundu, eta horrela erabaki zure benetazko nahiak zeintzuk diren. Gauzak gehiago osnartzea, eta egunerokoaz gehiago disfrutatzea, beti ere, zure eta ingurukoen ongizatea xede izanik, zeinen baldintzatua bizitzarri lurertu behar duzu besterik ez. Zorintxu izatea, ez baita diru kontua, bizitzan garrantzitsuak diren gauzak baloratzen ikastea da. Eta hori ez duzu dendetan aurkituko, ziurrenik ondoan duzu, begiratzen jakin behar da.